Ba, makil batekin, bambu edo lako makil batekin, makila ondila zen hori, egurtzen induten, agapatzen induten tokian, eta beraien galdera zen, hablanos de ETA, hablanos de ETA. Frankismo gaiko azkenengo salbuespen egoera hori izan zen, Franco hil zen 75-ko azaroan, eta salbuespen egoera hori izan zen apirilaren 25-tik uztailaren 25-era. Eta, bueno, ba, nik Franco salbuespen egoerera heldu zen, batez ere, ba, langileen mugimendua eta herri mugimendua isilarazteko, mugimendu politiko eta zein soziala oso indartsu zeuden, eta aldi berean ari ziren gorpusten erregimenaren aurkako alternatibak. Eta horria erantzun nahirik betiko bidea hartu zuen, represio bidea. Eta orduan, Gipuzkoa eta Bizkaierako jarri zuten salbuespen egoera. Lehenengo, horrengo egunean, auzoan detenitu zituzten hainbat gazte, eta guztiek irten ziren bi egunetera horrela, libre, eta guztiek etorri ziren esan az, jo, eta zu izugarrizko gogoa dute ba, zu detenitzeko, den, galdezka dira, guztiek galdetu digute, bai ezautzen zaitugun, ja zer egiten duzun, ja norekin zabiltzan, eta bar, hori. Baina zerbait konkretua hori, ez, ba, hori oso generalak. Hori. Bueno, orduan, maiatzaren 8-an, detenitu ninduten, etxean, hori, etorri ziren izugarrizko parafernaliarekin, ez dakitzen bat polizi, oiuka, hori, hartu eta eraman ninduten komisaldegira, hori. Egia da, komisaldegien tensio ondia zen egun horretan, bertako polizi bat aurreko egunean eta politiko militarri gila zuen, eta orduan, hiletak egon ziren goizean, eta gure sartu gintuzten, ni beste hiru laurekin, detenitu asko zeuden. Eta arratsaldeko, ez dakit ordu biak inguruan, edo horrela hasi ziren interrogatorioak. Eta izan zen, 12 orduko suplizio itzala. Eta hasi eran, makil batekin, bambu edo lako makil batekin, makila ondila zen hori, egurtzen induten, agapatzen induten tokian, eta beraien galdera zen, hablanos de ETA, hablanos de ETA. Eta, nik izaten ez nekila ezer, erakusten zizkiaten argazkiak batzun batzuk peredikotek izagutzen ditun, beste batzuk ez, hori. Bizugarrizko tortura saioa, makila lehenengo saioan apurtu zuten, eta handik aurrera gomazko latiko moduko batzuk erabili zituzten. Gaba guztia, izan zen, arratsaldea eta gaba guztia, izan zen interrogatori iaia jarraitu bat, momentu batzutan eramaten ninduten ziegara, berriro hartzen ninduten, hasi eran makilakin, flexio egiten denbora oso luzea, negara jartzen kirola asko egiten nuen, eta oso zabli neguen, baina lehtu arte hori, gero liburu batzuk jarri eta besoak zabaldurik jausten nintzen arte, ustikoka altxatu darazten ninduten, eta gero momentu batean eraman ninduten bainera egitera, urzikinean sartu ninduten burua, lau bostaldiz, iaia itxo beharrean, eta gabaz gogorrenetarikoa agian lehertuta nenguenakoz, baina gogorrenetarikoa izan zen hogei bat polizik hartu ninduten erdian, hori esposatuta nenguen, eta orduan ostikoka batzen eta beste lanketara botatzen ninduten.
ba, nik bakarrik dakit ba, goizaldera, ba, hasi nintzela eskatzen un komunera joateko, ba, bueno, ba, kaka lagin nintzelako, baina bueno, odola botatzen nun. Hori, eta sudurretik eta betik botatzen nuen odola. Orduan, bosta kaldera eraman duten berriro beste deklarazio batera, eta oroitzen naiz, ba, zergaldo erori nintzela, beraien aurrian. Hori, eta orduan pixka bat nik uste dut larritu ziren, eraman duten ziegara, eta bakarrik oroitzen naiz, ba, argiarekin batera, ba, hartu ambulantzi batean, eta ospitalera eraman ninduten, eta erropa kentzen zidatelarik, ba, entzutenen enfermera batzuei, edo bueno, laguntzaile batzuei, esan horze, ke bestias, ke bestia, nahan matau, nahan matau. Bueno, orduan, geroztik enteratu nintzen, ba, pulsori gabe joan nintzela iaia, pulso zero neukela hori, ubin egun nintzen, 29 egun, hilala bizi, hiru aldiz zabaldu zen kalean ba, hil nintzela. 19 aldiz egin behar izan, egin zidaten dializia, odola gultzurrenak ez zidaten funtzionatzen, eta orduan garbitzeko, odola garbitzeko. Medikuek deitu zuten ospitalizatu nintzenean sindrome de bombardeo. Eta badirudi deitzen dutela ba, bombak eta baten ondoren, ba, etxe baten azpian, pareta baten azpian gelditzen den personak normalian gorputza guztia dute golpatuta. Eta bueno, ba, nik hori neukan, ba, gorputza guztia golpatuta, eta horren ondorioz tosinak ba, ezin zizkidan garbitu gultzurrunak, eta hori garbitzeko hiru hilabete egon nintzen ospitalean, eta libre utzi ninduten, bueno, gaute egun ospitalean egon nintzenean polizi binitun zaintzen, eta polizi momentu askotan ba, presio psikologiko itzala egiten zidaten, hori, behin bino gehiagetan ubin, mediku etzegoenean, ba, pistola jarri zidaten buruan, eta zerte duten, hijo de puta, te vamos a pegar un tiro, eta ubin, nik, ez nintzen gai, ezertarako, oza, ez nintzen, batzutan esnatu egiten nahi duten, bueno, esnatu edo erdi, horretzen naiz, hori, baina gero ere, gaute egun, ba, polizia zegoenez, tensio gune, gogorrak bizi izaten ditun, hori, batzun batzuk etortzen zialako soinuka, eta modu txarrian, eta badakit, ospitalgo zuzendari beste mediko batekin joan zela polizien bururen gana, eta esan ziotela, si no dejan de atosigarle, nosotros no nos hacemos cargo del señor Erquizia. Eta, bueno, ba, azken, ja, salbuespen egoera altxatu zutenean, ordu arte detenitotan egoen, poliziak hori bizita debeketotan euskal, bakarrik familiakoak, bueno, batxutan, eta, bueno, familia hartekoak neskoan da bizitari beste inorrez. Orduan, epaile atorri zen, hartu zidan hori, ez neukan, ez zauketen ezer beraiek daturik, eta libre utzin duen kargori gabe. Gero, abogatuen bidez, enteratu, kuriosidea izan unik, polizia zergatik hainbeste amorruz, zer zegoen horren atzetik, hori, nik ulertzen nun, seguru aski, garai hartan, gazteen artean neukan indarra eta neukan referentzialtasuna izan zitekela, eta euskararen alde, ikastolan egoen, zuzendari, hori, eta hor duen, bueno, horren gatik izan zitekela, baina zerbait gehiago, pensatzen nun, eta orduan Andresen gana joan nintzen, eskatzen ja ikertu zezaken zer hori. Eta berak esan zidan, bazukuela deklarazio bat goiburuk eginean. Goiburuk izan zen, Eteko Politiko Militarreko biltzartxepiko kide bat, nik inoiz ezagutu ez nuena, baina diruen ez, biltzartxepian, beste batek komentatu zuen, eta berak polizide izan omen zen, pues tal persona es un tío muy interesante para nuestra organización. Hori izan zeuketan informazio guztia.
Ba, gero aparte, ni ziurna, ba, torturak beti ditu beste helburu batzuek, eta beste helburu osagarri batzuek bazituela, momentu hartan polizia. Osa, ez zela bakarrik beraien basakeria. Tortura basakeria da, baina eta egia da polizi batzuk basati bezala portatu direla gure herrian historian, baina tortura inoiz ez da ematen goikoen babesi gabe. Eta gobernuaren diseinurik gabe ez da ematen. Momentu batean zaplasteko batzuk edo golpe batzuk bai. Baina tortura sistematizatua bakarri da diseinatua denean eta hori diseinatzen dute gobernuek helburu konkretu batzuetako.